Egunon txapeldu! Babike! Zer moduz gaude? Oki! Zogurko, Bai. telesaian lan egin aurretik Gure detektiba saga ezagutzen alzenuen. Bai, ezagutzen nuen, neukan irakurrita, orain hasi naiz irakurtzen, poliki-poliki, da super gustora. Jon Arretxe da liburuaren idazlea. Joan alda grabaketetara ikustea. Bai! Ara begira, Hala! hemen ezagutuko zaituzte. Bai, jauna! Berriz ere hori da, gure blabla karta. Dios! Jon Arretxe liburuaren idazlea da. Grabaketetan egon alda. Bai, egon da, bera eta seme alabak baita ere. Eta lagundu aldu zerbait, esaten altzu nahi, Zogurko, hau ez da horrela egin behar, hau tal, nik horrela egingo nuke. Keba, bera da profano. Esaten duen profano en la materia. Flipauta jo, koño, horrela egiten dago, Bai, flipatu egin zu. Bai, lehenengo baten bai. Beste bat, el blabla karkar, beste bat No hor dago. joda! Lasai, lasai. Gizona. Ez dut gehiago pegatuko. Zuke lehenengo aldia da Jon Arretxe ezagutzen zenuela? Bai. Eta nolakoa da? Jo, super jatorra. Bai. Onda, bai, sekulako tipoa. Ose Bai, ona. bere etxera joan ginen behin, ere, Malkon Dabiok da gure emazteekin, ara joan ginen arbizura, hori biri ginen, zer hartzen, baskaltzen, bere bizimodua hori ikusten da, jo, guapo. Jon Olivaresek ere zuekin parte hartuko du? Bai. Harremana duzu berarekin ere edo? Jo, harremana! Bakizu dela errealaren fan amorratua. Cuidao. Samamesera joan ginen. Bai. Bai, zenbait atore, euskal atore joan ginen Samamesera. Da, jone jarri izan zuta. Porque irabazi gendun azken partiduen eta irabazi zutan, tipoa, zutan. Zu atletik zalea. Hombre, jode, Lander bezala. Cuidao. Ormaza ere etorri izan, bueno. Hombre, Ormaza atletik zalea da. Jode. Aizu, zenbat aktore ona zaudeten hemen Euskal Herrian, Urko. Hombre, Baina, da gainera bitu zenbat zari jaso den azkenen bola dontan. arrazoia. Bio bat zari, eta azkenean horrek egiten du pedigri bat, ez? Bai. Euskal okela baizala, Euskal atoriak, Hori da. ez? Eta beharko genituzke igual telesaio, pelikula o filme gehiago baita ere hemen Euskal Herrian egiten. Egiten ari dira, eta euskeraz gainera, Hori ze ona da. kendu dioguia San Benito hori, porque pentsatzen genuen igual euskeraz egitea, ez zala oso importantea do garrantzitsua. Arrazoia. Ba ez, gaur egun ja euskeraz egiten dugu, eta euskeraz ere jasotzen dira sariak. Beituan, pelikula adibidez. Hori da, ze ona. Aizo, Gure detektiberi buruz hitz egiten ari gara, eta nik pentsatu dut zurekin jolasa bat egitea. Hombre, vale. Gaia izango da detektibeak. Venga. Ea nola moldatzen zaren, bai? Venga. Venga, horra itxeiko dugu. Zu prest ezta? Bai, jauna. Oso ezagunak diren detektibe batzuen izenak emango eta datu batzuk. Ea asmatzen duzuen zein detektibea den, bai? Zaiatuko nahi. Detektibeak dira hauetxe. Gure detektibea, Zaguna, Sherlock Holmes, baita, Gadget inspektorea bai. eta Colombo. Lehenengoa, zeirik dauka detektibe hauetako baten izena? Colombo. Colombo da, oso Toma! ongi, Sri Lankako hiriburua da. Hauetako ze detektibek dauka bere biziko o talentu biolina jo eta boxeoan aritzeko. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes, bai, bitik bi. Ze detektibek erabiltzen ditu zenbatu ere ezin daitezken beste tramankulu. Hombre, Gadget inspektorea. Hau oso zaila da. Bai. Zein da Euskal Herriak zur eta lur jarraituko duen detektibe telesaia? Gure detektibea. Gure detektibea! Zorionak Mi Urko, eske. eta hementxe dakazu Oh, bla bla karkar saria. Ostra, eskerrik asko. Goia bat ere jaso zenun, Bai egia? honek igual importantzia gehiago daka. Bai. Zerbait esan nahi duzu? Ez dakit kamaran aurrean. Bueno, ez dakit. eskaini nahi dut ez, nire Gure detektibe telesaian nirekin lan egin zuten guztioi, eta nola espa, munduko detektibe guztiei. Ze ona. Zuzen! Bera! Woo! Inspector Gadget, run the gun, let's go! Run the gun, Inspector Gadget, run the gun, pam pam!